eman ditun probatzeko bi bateria. Bat timbala motxagoakin, bomba handigoa, bateria horien konfigurazioa desberdina zen, baina partxeke baita eman ditun bi partxe mota desberdin. Batzuk zian esateana rugoso, coated, sekoago deala, ez daukata inbeste atake, igual heavy metala grabatzeko a priori ez dira egokinak, eta beste batzuk clear deitzanak, harmoniko gehioko partxea dira. Orduan eman pixkat bi mundua gaber probatzeko aretoan arabera. Lau kaja eman ditun probatzeko, metalezkoa, egurrezkoa, egur desberdinak, gero ekaitzek zeuzkan beste bi, Iban Legen Beltzan eta Extinctionen eta Necros Christosen eta jotzen bateria zeukan hor, orduan geneuzkan nire bateria bi, eta Ibanen bateria bat, nire lau kaja eta Ibanen beste bi kaja, gauza asko zeuden probatzeko. Aparte, eman ditun nik bi joku desberdin platonak. Metala grabatzeko hola sonatu, plato brillanteak eta atakeak hoi bageneukan, eta gero eman beste gauza batzuk pixkal lehorragoak zianak, segun ite duen musika adibidez zati batzutan ez da metal antzekoa edo. Desberdina izateagatik, baita, ez? Zeba izan behar dute disko guztik soinu ugalakin. Pasa genuen, esango nuke, egun oso bat probatzen, ze gustatzen zaigu. Grabatu genuen aretoko soinua kontu neukita baita, afinazioa, timbalen afinazioa, grabego afinatu genuen, dena, orokorren. Ketxu altugoakin, reverb gehiago dauka, eta hor erabili zituen room mic edo deitzean, ez? Aretoko mikrofonoak reverba hartzeko. Eta ni uste izan dela desberdintasuna handina. Timbaloien sakontasuna nabari dela. Aurreko diskoekin konparatuta, materiala aldatu da, baina ni uste influentzia gehiago izan dula aretoak, gizankerkeria grabatu genuen lokalen. Gero grabatzeko modua ebaita, zenbat mikro erabilitugun, ze mikro erabilitugun, aske disko hontan bateria aldetik, bai areto aldetik eta bai mikrofoni aldetik eta denbora ebaita, ez, probatzeko gauzak eta hoi da aldatu dana.